bezala, datorren hilabetean, zonalde urdina zabalduko da hainbat auzoetara, eta adibidez Donibanera, ez? Eta beste auzo batzuetara. Honen inguruan polemika sortu da, alde batetik batzuk honen kontra daudelako eta beste batzuk salatu dute udaletxearen partetik ez dutela inolako informaziorik jaso, ez? Zonalde urdinaren helburua kotxearen erabilpena murriztea izan beharko litzateke, baina gaur egun Iruñan hau ez da lortu, ez? Zonalde urdinaren helburu bakarra da dirua biltzea, ez? Horregatik, aurreko osoko bilkura gai honen inguruko mozio bat aurkeztu genuen, eta mozio honen bidez eskatu nahi genuen luzamendua. Hau da, momentuz prozesu hau gelditzea, eta lortu ahal izateko plan eraginkor bat egin arte, ez? Eta plan hau garatzeko ikertu beharko litzateke ze hiri mota nahi dugun eta ikerketa hauen barruan herritarren parte hartzea beharrezkoa da, ez. Mozio hau ezen aurrera atera, UPN, PP eta PSN eta geroa bai kontra bozkatu zutela. Ondo dakigu ez, kudeaketa txarrarengatik Nafarroako kutxa desagertu dela, ez, eta lehengo izaera galdu du, ez. Otsailaren 13an, Nafarroko kutxan gertatuari buruzko egia osoa, exigitzera jendea atera zen kalera, ez. Gure ustez, gestio txarra egin duten arduradunek, gizarteari, benetako azalpenak eman beharko dizkiote eta egia osoa zor diote, ez. Horregatik guk hemen udaletxean ere aurkeztu dugu mozio bat, ez. Mozio honetan alde batetik exigitu nahi genion parlamentuari ikerketa batzordea egitea eta beste aldetik Enrique Mailak eta Yolanda Bartzinak udaletxeko ordezkari bezala hainbat organoetan parte hartu zuten, badirudi izugarrizko dietak kobratzen zituztela, guk informazio osoa jakin nahi dugu eta horretarako udal batzorde bat egitea proposatu genuen, ez. Argitu ahal izateko zein izan zen udal ordezkarien ardura organo hauetan, ez. Mozio hau ezen aurrera atera, PP eta UPN kontra bozkatu zutelako eta PSN abstentzioa egin zuela. UPN aplikatzen ari den politika ekonomikoak ez du berpizten ekonomia, kontrakoa baizik, bai Nafarroan, bai Iruñean, langabezi tasa gero eta altuago da, Horrek esan nahi du, enplegu gutxiago eta behar gehiago daudela. Beraz, zerbitzu sozial honen eskaera, nabarmenki igo da azken urte hauetan. Zerbitzu honen erabiltzaileen eta langileen partetik gero eta keza gehiago daude, ez. Urtarrilaren 14an langile talde batek arlo honetako gabeziak salatzeko manifestu bat aurkeztu zuten, ez. Beraiekin bildu eta gero ikus genezakeen zenbat gabezi daude arlo honetan, ez. PSNek gai honen inguruan mozio bat aurkeztu zuen, baina ikusten genuen ez ziela erantzuten arazo horiei. Orduan, guk ordezkatzeko beste mozio bat aurkeztu genuen, Aralar, Ezkerra eta Geroa Bairekin batera, ez. Mozio honen bitartez, proposatu genitun arazo horiei irten bidea emateko proposamenak. Esate baterako, giza baliabide berrantolaketa, langile gehiago, benetako egoera ezagutzeko diagnostiko bat egitea, zuzendaritza postuen funtzioak argitzea, mozio hau ezen aurrera atera, UPN, PP eta PSN kontra bozkatu zutela.